Kaixo, gaur ikusiko duzue Amelingo txirulariaren antzerkia. Espero du gustatzea. Kaixo, nik Elena naiz antzerki honetan kontalaria eta xagua izango naiz. Espero du gustatzea. Kaixo, nik Miren naiz eta antzerki honetan Amelingo txirularia izango naiz. Kaixo, nik Jara naiz eta antzerki honetan alkatea izango naiz. Kaixo, nik Jon naiz eta antzerki honetan xagua eta una izango naiz. Kaixo, nik Jon naiz eta antzerki honetan umea txirulatzen duena izango naiz. Amelinen erren xaguazko zeuden. Aize, nazka! Aize, mukitxu! Aize, mukitxu! Juan emendik! Aize, mukitxu! Juan emendik! Eta alkateak esan zuen. Esango dio norbaitik xagua eramateko herrira. Nik eramango dit, bari. Eta txirularia alkatearen gana joan zen. Hemen daukazu, mila. Hemen daude egun, izan zenun mila. Ez, joan hemen. Ikusiko dizut. Eta txirularia txirula bota zuen eta ume bat kanpoan gelditu zen. Ui, hemen txirula bat dago, joko den. Eta txirularia berriz alkatearen gana joan zen. Tori, 1000 euro. Eskerrik asko. Eta txirularia poz-pozik joan zen eta umeak herrira bueltatu ziren. Eta hau nazan, eta ez basan, zaragarilla balabazan, eta tera darilla Amelingo txirulariaren plazan.